Hola. Arratsaldeon ongi etorri Luma Festen aurtengo azken hitzaldira. Alizkelen dugu gure gonbidatua, baina azalpen pare bat Slavka Grabowska dut izena, eta moderatuko dut topaketa hitzaldio gaztelaniaz dago eta streaming bidez eskura daiteke. Bideoa YouTube kanalean grabatuta geratuko da, KMK zuzenean euskara zentzu nahi baduzue, hor deitu zuek askoak alibreko itzulpena entzuteko. Topaketaren amaiera aldera, zuen galderak entzuteko aukera izango dugu, eta joan pentsatzen zer galdetu nahi duzuen, denbora mugatua edukiko dugulako. Eta ikusi aulkietan galdeketa baten daukazuela hitzaldiaren bukaeran, minutu pare bat hartzen baldin badituzue, asko eskertuko dizuegu KMK zentroaren eskaintza kulturalari buruzkoa da. Eta hasi aurretik eskerrak eman nahi dizkio Nafarroko kultura eman nahi dizkiot Gipuzkoako kultura sailari, KMK kulturuneari, Lumafesko talde osoari eta abarri eskerrik asko, baita ere Paula Fraileri Planeta Argitaletxekoari, Aliz bidai honetan lagundu diolako. Ongi etorri Aliz Donostiara. Lehenengo, bidai ofiziala duzu Donostiara? Bai. Udaero etortzen naiz, baina, oportunismo utzagatik. Hemen zaudeten guztiok, ongi ezagutzen duzu Alizen obra, baina, bada espada, esango dizuet, Aliz Kelenek, 2013an azizun idazle ibilbidea, llevame a cualquier lugar liburuarkin, eta orain arte argitaratzen jarraitu du, honako hauek kontuan hartu dut, ondo kontatu baditut, 18 liburu argitaratu dira, horien artean Nosotros en la Luna, El mapa de los anhelos, La teoría de los archipiélagos, donde todo brilla, eta gaur hemen komentatuko dugun novela azkenekoa. Llévame al amor, a cualquier lugar, barkatu. 2 milioi terdi irakurle baino gehiago erakarri dituzte. Komedia romantiko bat, Amazonen argitaratu zuen, 2013an, eta liburu salduenetako bat izatea lortu zuen, eta hori bat argitaletxeren arreta piztu zuen horrek, horien artean Neo, bere zigilupean, urrengo urtean argitaratu zuelarik, Aliziak bere burua argitaratzen jarraitu zuen, eta bere eleberriek beste argitarben zigilu batzuen pean ikusi zituen argitartu bere liburuak, adibidez Titania, azkenean Planeta Argitaletxearen zigilupean argitaratu zen. Bere obra 10 bat hizkuntzatara itzuli da. Eta Queda el amor da urteko azkeneko liburua, irailean argitaratua. Izango itiz zeinatzen duzu. Iaz bakarrik eman zenuen zure benetako izena ezagutzera. Zergatik izango itia, eta nola erabaki zenuen Aliz Kelen? Bi lotura literario ditu? Ikusten dut, hemen daukazula Amazonen argitaratu nuen liburuetako bat. Momentu hartan Konstelaciones marrazten zuen mutilaren azala da hori. Eta 2012 zen, gero 2013an argitaletxean argitaratu nuen, udazkena zen, Llévame a cualquier lugar, zuen izenburua, lehenengo novelak, ezenekien zer egin, horrekin, taldi berean, pudore handia ematen zidan, inori ez nion esaten idazten nuenik, nire inguruan etzekiten, eta igo nuen, baina ikusminik gabe, eta goitizen bat jarriko dut, eta argazkian perfilean azaltzen nintzen, etzen oso zagutzen erraza, eta urrengo urteko kataloguan sartu ninduten, eta pseudonimoarekin, goitizenarekin geratu nintzen, ez nuen gehiagi pentsatu, Amazon Espainiara iritsi berria zen, ia etzen ezaguna, eta ez nuen asko pentsatu, ez nizkion eman berreko buelta guztiak eman, Alice Wonderland, Marian Keyes bezala idazle horren bi horien lotura, eta gaur arte autora hori da. Nik 17 urte nituenean, eta bazen 17 urtekin, kioskoan saltzen zituzten liburu horiek koloretakoak ziren, eta ni azero irabazten hasi nintzen, eta deskubritu nuen asko gustatzen zitzaidan
eleberriak ziren, non protagonista emakume bat zen, lan arazoak, familia arazoak tratatzen zituen, baita trama romantikoak ere, adiskidetasuna, eta gehiago zegoen emakumeen munduari zuzentuak zeuden, emakumeek pentsatzen dutenari, dugunari, eta nik 15-16 urte nituenean, gustatu zitzaizkidan, interesatu zitzaizkidan. Gaur, zure Quedará el amor novelari buruz hitz egingo dugu, baina ibilbide labur bat ere egingo dugu, zure idazle ibilbidearena. Autoargitalpena, argitaletxe independienteak, argitaletxe handi bat, izan duzu aldaketarik, idazlea izatearen pertzepzioa, bai, asko aldatu da. Nik oso ondo bizi izan dut, pixkanakako pausoak izan direlako liburu bat ateratzen nuen bakoitzean, gero eta gehiago argitaratzen zen, gero eta gehiago saltzen zen, baina orain 13-14 urte ja, eta egia da pandemian egon zen ja igoera handiago bat, baina beti mailaz maila zen, eta gainera editorial batean nengoen, argitaletxe batean, gero beste batean, egokitzenen ninduan. Uste dut lehen eleberri bat atera, izugarrizko arrakasta daukasunean milaka pertsonek irakurtzen dizutenean, zeren orduan bigarren bat idaztea presio horrekin guztiarekin hori oso komplexua iruditzen zait. Eta idazketaren pertzepzioa erabat aldatzen da, zeren lehenago hobi bat zen, orain zure lana da, beste denbora batzuk dauzkazu, epeak bete behar dituzu, eta beste dozein lan bezala hartu behar duzu, egunero idatzi behar duzu, beste momentu batzutan pentsatzen nuen ezingo nituela egin, sustapen kanpainak, sare sozialak, askoz modu profesionalagoan hartzen dituzulako gauzak. Gaur ez daukat, urte bete idatzi gabe, orain ordutegi finkoagoekin lan egin behar dut. Egunero idazten duzu, ordutegi finkoekin, nola antolatzen zara? Ez, nahiko nuke, nire bizitzako ametsa litzateke. Ez, hori asko botatzen dut falta, baina ezin da dena eduki. Egia da, nik lehenago asko idazten nuen, eleberri bat urte terdiero, eta lehenago ez nukan ezer egitekorik, ez nuen sustapenik egin behar, ez nuen bidaiarik egin behar, komunikabiderik ez errez. Bakarrik eseri ordenagailuan eta idatzi. Ordu asko pasatu nitzakeen, asko idatzi egunean 6-7 ordu lan egiten nuelako. Eta orain, saiatzen naiz. Gehien gustatzen zaidan ordutegia goizekoa da. Gauez ez naiz gauza ez egiteko, baina, pixka bat saltoka noa. Egile guztiok idazten dugu bidaiena oso zaila dela. Oso zaila dela idaztea mugimenduan zaudenean, deskonektatzen zera, berri irakurri behar duzu, galdu egiten zara, bai. Eta bilatzen dituzu hilabete batzuk, etxean gehiago egoteko, eta 100 honetara dedikatzeko. 3 liburuko seri bat duzu, Volverati, Biologiatu eta Biologia dejake okurra, baina gehienak, Amaika eleberri, autobukatuak dira. Zer erakartzen zaitu gehien formatu hau. Asko kostatzen zaite proiektu batekin egotea. Zeren novela bat bukatzen ari naizenean, badakizunean zer gertatuko den historia horretan, eta alderdi teknikoa da, buruan daukazuna bolkatzearena, hurrengoan pentsatzen hasten zara, tramak ideatzea, horiei bueltak ematea gustatzen zaizu, eta eleberri bat egiten dudan bakoitzean, justu guztiz kontrakoa egitea gustatzen zait, Quedará el amor bazituen, marra historiko batzuk, eta orain egingo nuken azkeneko gauza litzateke marra historikoak dauzkan eleberri bat. Alegia, egin dudanaren kontrakoa egitea gustatzen zait. Niretzat idaztea, nik beti idatzi dut, umetatek idatzi dut, eta beti jolas bat bezala hartu nuen. Institutora joan, esertzen nintzen, eta oso divertigarria zen, hobi bat zen niretzat. Eta
jolas bat izateko, divertigarria iruditu behar zaitu. Azkenean, bueno, saga bat idazten ari baldin bazara, gauzak aldatzen dituzun arren, uniberso berean mugitzen zara, eta ni segituan aspertzen hasten naiz, bueno, quedará el amor hasieran, Jehovaren lekuko gisa esteari buruzko liburua badago hor, epigrafe bat, Jody Chapmanena. Eman zidan bizitza oinaz eta edertasun asketa bazela, eta ezin zela ezer egin. Uste dut ezin hobeto definitzen duzula historia, baina jakin nahiko nuke nola erabaki zenuen hitz horiek, pasarte hori erabiltzea. Bueno, asko gustatu zitzaidan pasarte hori, eta nik liburuen muturra ertza tolesten dut eta markatzen dut, eta esaldi hori markatu egin nuen zeren bizitza sufrimentu eta edertasunaren nahazketa bat eta horregatik azpimarratzen dut, eta gainera, bueno, badaude gauza mingarriak ederrak ere izan daitezkenak, eta nire novelan bide horretatik dijoa. Quedará el amor, hor iragana oso presente dago, fondo historiko oso garrantzitsua dauka, bigarren mundu gerra, nola dokumentatu zara parte horiek idazteko, azaltzen dira datak, baina baita egunerokotasuna ere, jendea nola bizi zen hirian, herrietan soldaduak, nondik atera zenuen informazio hori guztia, inongi bereizteko? Asko irakurri nuen, liburu asko irakurri nituen, elkarrizketak baitere bilatu nituen, asko gustatzen zaizkit, gizan xetasun gehienak horrateratzen dituzu, bizirik atera zirenenak, saiakeraren batzuk, bueno, hasieran pereza pixka bat ematen du parte horrek, baina sartzen zara eta gero ezin zara geratu, ari bat itirakasten zara eta ari horre beste batera zara matza gero beste batera, eta ezakizu muga non jarri, eta niretzat korapilotsuena zen, ari zarenean novela bat idazten non trama beste bat den, ez da testu ingurua lantzen ari zaren hori den, informazioan nola filtratu izaten da, alegia, novelarako balio dizuten 10 ideiak hartzea eta ez interesatzen zaizkizun gauza guztiak ez hartzea. Ez dadin geratu, bueno, irakurreialako historia lezio bat ematen diezunaren sensazioa, eta hautaketa hori egiteak denbora asko eramaten dizu. Ni poloniarra naiz, eta ikastetxean beti nazetzen gintuzten bigarren mundu gerrari buruzko informazioarekin, bizirik atera zirenak, hil zen jendea, baina harritu egin nau datu deigarri batek, Zagainiko preso zelaia oso deigarria egin zait, nola iritsi zara datu horretara, eta zergatik erabaki zenuen baita ere pasarte hori. Hasieretik trama ez bazen eukan edo datu hori bilatu eta zerbait aldatu zenuen, ez hori sortu zen dokumentazio partean nengoenean, artean historia ez nintzen idaztenari, konzentrazio zelai hori, bereziki gazkinetan zebiltzen ez zuzendua zegoelako, eta nik nahi nuen horretan osonki enkajatzen zuen, alor desberdinei buruzko dokumentazioa bildu nuen, baina, bueno, datak, bueno, orain spoilerra egiten ari naiz, barkatu, ez naiz konturatu, bueno, ez da ingarrantzitsua. Ezin nuen beste toki bat aukeratu. Hau oso ondo zijoakion eta, bueno,
Eta esaten dizute batzutan, zergatik kokatu duzu eleberria Kornuallesen esate baterako. Lehenago egon zara toki asko begiratzen, hasten zara distantzia kalkulatzen, eta, bueno, baztertu dituzu agian boste toki eta esaten duzu azkenik, bueno, nik nire buruan daukan tramarekin honek enkajatzen du, naiz eta agian zerbait aldatu behar duzun. Esan behar dizut pasarte hori asko gustatu zaidala zeren datu historiko garrantzitsua delako, ezagutzen ez nuena, baina gainera ez dago nolabait, bueno, historia modu oso naturalean azaltzen da. Galdetu behar nizun baita ere Kornuallesekoagatik, baina beste eramatera zeren dago Kornualles, Edimburgo, Londres, Dunkerke, bizitatu egin dituzu toki horiek denak Google Mapsen bidez, bidaiatu duzu ez denak ez. Kornualles falta zaite. Bueno, iragarrian neukan bidaia, baina arrazoi pertsonalengatik azken momentuan bertan bere utzi beharra izan nuen. Eta, bueno, novela honen etapa pasatu den arren, bai, nahiko nuke bizitatu. Lehenengo aldiz idazten duzu tinte histeriko duen novela, baino el chico que dibujaba constelaciones nere, bai, bueno, tinte historikoak badituzu, zerk eraman zintuen horretara. Orain 5 urte idatzi nuen novela eta hau berzioarren, 3. bertsioa dela esango nuke. Bueno, esaten nizuna, bukatzen duzu agian historia garaikide bat, eta nola litzateke historia hau beste testu inguru honetan, beste osagai batzuk edukiko zen dituzke, errepikatzearen beldurra ere bazara, eta fantasia distopiara pasatu gabe, agian horrekin askoz gehiago utziko zenukelako, baina egia da, asko gustatzen zait 80ko hamarkadara bitarteko epea, eleberri asko dauzkat, 80 muga horretan. Eta gero pentsatuz, ez dakiz zergatik, maitasun historia bat enkajatzerakoan, egunerokoan, non sartzen diren sare soziala, WhatsAppak eta bar, idazten ditudanean, kosta egiten zaite irudikatzea, baina iruditzen zait joku gehiago ematen dutela. Zerbait oso arraroa da. Nere nobeletan, bueno, pertsona bat konturatu zen, egia da sekula ez ditute sare sozialak Instagram, WhatsApp aipatzen, baizik bat badaukat nosotros en la lunan, banatuta daude, baina mezuen bidez emailak pasatzen dizkiote elkarri, email bidez bakarri komunikatzea, bueno, pixka bat romantikoagoa iruditzen zaiz, WhatsApp ez tiratzea baino. Hain zuzen horri buruz galdetu behar nizun, zure nobeletan ez dago Instagramiek, ez dago WhatsAppik, zerbait tradizionalagoa dena, bai, modernizatzen hasi beharra daukat, gainera, trametara jolasteko bapatean esatea. Ez dakizu ez zer pertsona bati buruz 3 urtez eta nire nobeletan hori batzutan gertatzen. Data hori gaur egun ezin duzu egin, ez da errealista. Ja misterioa utzi dizu, dena badirudi eskurago dagoela. Quedará el amor, ez da maitasun historio bat bakarrik, historio asko dira, maitasun mota asko, bikoten artekoa, guraso eta seme alaben artekoa, lagunen artekoa, oso indartsua, Cedric eta Jane, Margot eta Graham, Margot eta Cedric, galdetu, bueno, guztien argilunak aurkezten dituzulako, galdetu nahi nizun, zein izan zen islatzen zailena? Harreman edo pertsonaia bezala, harreman bezala. Cedric eta Grahamen harremana aita semeak dira, eta aita semeen arteko harreman asko bezala, beraien argi ilunekiko harremanak dira, nahiko konplexua, eta batzutan maitasun hori erakustea, baina baitere
isiltasun horiek, denborarekin gehitzen direnak, gustatu egin zitzaidan eta bi maitasun historia daude, baina bi historia horien erdian Margot eta Cedricen historia da nagusiena, eta niretzat oso garrantzitsua zen. Azkenean, Cedricek ia 80 urte dauzka eta Margotek 34 uste dut. Eta ez erortzea harreman paternalista batean lagunak izan behar zuten, nik alkoak ematen dizkizut nik esperientzia dudalako, eta nik uste dut neskak gizonari ekarpen handiago egiten diola alderantziz baino. Eta pertsonaiarik zailena, Cedric, Cedric. Janek eta Cedricek konektatzen dute elkarrekin irakurle izateagatik. Bront, Jane agertzen dira, Austin, Charlotte, Young, Flaubert. Nola aukeratu zenuen egileak, nola aukeratu zen nituen, bai? Jakin zenuen, zer irakurtzen zen gehien garai hartan edo nola? Bai, dokumentatuta dago hori, eta niri gustatzen zaizkidan etaz baliatu nintzen. Cedric gaixorik dago, Margot ospitalean ezagutzen du, fase terminalean dago, eta lortu zenuen deskribatzea gaixotasunaren etapa guztiak oso modu errealistan, bai pertsona gaixoarekin, niri errealista iruditzen zait. Eta gero bere inguruko pertsonen harremana baita zaila egin zitzaizun, bai Cedricek eta bere inguruko pertsonen emozio horiek transmititzea. Bai, nire aitarekin egoera berdin bat pasatzen ari nintzen, eleberria bidazten ari nintzen bitartean, eta askotan zeure esperientzia asko eramaten duzu idazten ari zaren horretara, baitare fikzionatzen duzu, baina batzutan konturatu gabe sartzen dituzu zeure pentsamentuak, zure esperientziak eta denen kajatzen joaten zara, eta baita ere irudikatzen duzu nola sentituko zaren, zure bizitzaren amaiera iristen zarenean. Eleberrian baita ere genero indarkaria eta tratu txarrak aipatzen dituzu, bikote baten artean gertatzen direnak oso modu enigmatikoan. Pertsonaia honen parte izango zen hasieratik erabaki zenuen edo gero bere ibilbide guztian kokatzen joan zinan. Ez, eleberriaren aurreko bi bertsioetan hau etzegoen eta gero Margoten pertsonaiak egia da niretzat bazeukala zentzu bat, bai esan duzunarekin, pertsonaiaren kurbarekin, bazeukan harreman hori, eta ematen zion fondo bat, baita ere azaltzen zituenak Margoten segurtasun falta batzuk. Baita ere oso ondo lortua dago, ez dut uste bere bizitzaren puntu zentral badenik, ez du bere biziaren puntu zentral bezala definitzen, beste gauza batzukin segitzen du. Margot ezagutzen duzunean, ja beste etapa batean dago, baina interesgarria iruditzen zitzaidan, zeren novelaren oso hasieran gertatzen da esplikatzen du, nola ezagutzen duten bere eta Eleonor, elkar ezagutzen duten. Ez da uste dut nire impresioa bakarrik novela hau, zure aurrekoak baino helduagoa da, ez, segun ze novela, nik uste dut novela guztiek dauzkate parte ilunak eta argitsuak, baina saiatzen naiz bukaeran, ez dut esaten bukaerak zoriontsu izan behar duenik, denak oso zoriontsu daude, dena ondo bukatzen da Erromako zubiaren itxuran, zeren ere novela asko ez dira horrela bukatzen, baina denetan badago itxaropen bat, modu argitsu bat, mina eta edertasuna askotan elkarrekin daude eta gaizki guztia ez da baztertu behar nolabiteko satisfazio bat lortzeko, eta uste dut bi parte horiekin beti saiatzen naiz
jokatzen momentu zailagoekin, egia da, drama gustatzen zait, baina uste dut, hori kontrako pisua jartzen ere saiatzena, ez? Eleberri honetako bigarren mailako pertsonaiek protagonismo handia daukate, beraien istorioak dauzkate, eta beren kabuz existitzen dira, baina aldi berean, nagusi batzuei ez diete protagonismoa kentzen. Nola lortu duzu hori ezerken du gabe? Bai, niri bigarren mailako pertsonaiak beti asko kostatzen zaizkit, eta ez zaizkit gehiegi gustatzen, baina egia da aurreko eleberrian, donde todo brillan, novela koral bat egin nuen, bigarren mailako protagonismo handia eduki zezatela, eta horrik aurrera gehiago landu dut, zeren bestela asko zentratzen naizelako, bi aukeratzen ditut eta erabat esplotatzen ditut. Eta uste dut interesgarria dela hor edukitzea eta lantzea, eta ez dute modu jakin batean egiten, gauzak notatzen ditut, noski, baina niretzat lanik zailena, eleberri bat idazterakoan da hori, hilabete batzuk pasatzen dituzu traman pentsatzen, eta zure pertsonaiak irudikatzen dituzu, ezurraragizkoak bailira nola ibiltzen diren, beraien ahotsa nolakoa den, eta ez daki, ja pertsonaiak ezagutzen dituzu, eta ja idazten jartzen nahi zenean, zerbait teknikoagoa da, jakin behar duzu nola egin, batzutan ez zaizu ateratzen, baina enkajatzen saiatu behar duzu, baina dena eginda dago zure buruan. Hilabeteak pasatu dituzu, uste dut, garrantzitsuak direla aurre hilabeteak, ordenagailua irekitzearenak, baino importanteagoak dira. Instintuz jokatzen duzu, alegia, eskema egiten duzu zure buruan bakarrik, edo paperera eramaten duzu, eta gero idaztera pasatzen zara. Ez, badira, nire lagunak ez dutenak ulertzen hau egiten dudala, ze badira, lagunak eskaleta asko egiten dituztenak. Nik esaten dit, ez begira, nik novela guztia kontatuko dizut. 3 ordu pasatu ditzaket novela kontatzen buruan daukadalako. Baina egia da, idazten jartzen naizenean, badago puntu bat, 140-150 noanean, orduan bai ordenatu behar dut. Ez da zer gertatuko denagatik, badakidalako gertatuko dena. Baizik, erritmoaren kontuagatik, niretzat edozein nobelatan hori da garrantzitsuena. Orduan badago momentu bat, non bai, betik daukat zeintzuk diren urrengo 3 atalak. Egia esan denak, bai, nik neure buruan ulertzen dut. Bai, nik idazten dut, baina inork ez luke ulertuko. Nere oharrak ikusi eta inork ezingo luke novela hori idatzi. Eta historia honetan, zer izan zen bururatu zitzaizun lehenengo gauza gai nagusia, abiapuntua? Abiapuntua izan zen, 2 pertsonaia elkarrezakutzen dute ospitalea, bata hil zorian dago, ja fase terminalean dago, besteak gelak garbitzen ditu, elkarrezagutzen dute, adiskidetasuna sortzen da, eta orduan bi horien bizitzak garatzea eta paraleloki adiskidetasuna nola garatzen den. Hori da nire jakin mein propioa eta irakurle asko ere galdetuko dute. Nik beti esaten dut, matematiketetarako ez daukadala inolako habilidaderik. Eta asmakizun matematikoak daude traman, eta konpontzen jarraitzen nuen, irakurtzen jarraitu baino lehen, eta bat ez beste guztiak asmatu nituen. Baina zen gelditu eta jarraitu baino lehen konpontzen saiatzen nintzen. Eta galdetu nahi dizut, nondi sortu zitzaizun ideia eta non aurkitu zenituen asmakizunak? Asmakizunak herrikoiak dira, nik bai ez daukadalako bat ere talenturik matematiketarako. Ni ez naiz gauza ez, nire buruak ez du funtzionatzen. Beti
sekula ezin izan nituen gainditu matematikak ataskatu egin nintzen eta ez dut lortzen hortik ateratzea. Biderkatzeko tauletarako behatzekin kontatzen nuen. Bueno, neri zinezkoa zen bururatzea horrelako asmakizunak jendeak pentsatzen duen ni genio bat naizela ez, nik ez dut ezer pentsatu. Orduan, nola bururatu zitzaizun sartzea? Azkenean, pertsonaiek ez daukatelako zure antzik, interesgarria iruditu zitzaidan, neska bat, garai horretan, matematikak gustatzen zaiona, askotan, emakumeak batez ere, baita orain ere, baina bereziki testu inguru horretan, emakumeai beti bultzatzen zitzaien zerbait artistikoa edo letretakoa ikastera, zientzien mundua eta matematikena maskulinoagoa zen, eta Janeen pertsonaiagatik, zeukan indarragatik, gustatzen zitzaidan ideia hori, bai. Ordena aldatuko dugu, galderekin orain jarraituko nuen, baina asko zareten ez, galderentzako txanda zabalduko dugu. Norbaitek galderaren bat baldin badauka, eskua altza dezala eta mikrofona hurbilduko zaio. Inorrez bat animatzen, nik jarraituko dut, baina seguru hainbeste zaudete hemen bururatzen, kezka asko izango dituzue, ez dago inor? Bai, badagor bat, bai? Kaixo, nire zalantza zen, zerk bultzatu zintuen idaztera El mapa de los anhelos. El mapa de los anhelos, historio horren muina edo hasiera idazten hasi baino 3 urte lehenago nire amak urte askoan onkologian lan egin zuen Valentziako ospitalean. Eta behin, holanik 13-14 urte nituela, kasu oso antzeko bat izan zuen, guraso batzuk, ardunaldia bat bilatzen zuten bere seme-alaba salbatzeko, eta asko gelditu zitzaidan, barruan, ez dakit atentzioa deitu zidan. Eta pentsatu nuen, harreman hori, aizpen artean, gaixotasunaren inguruan bizitze hori, iruditu zitzaidan interesgarria. Baina enekien nola sortu historioa. Ideia neukan, baina ezin nuen askatu ideia. Eta 3 urte geroago editorearekin hizketan ari nintzela, horri bat hasita gutxi egin nuen. Editoreak esan zidan, gustatzen zait ideia hori, emaiozu buelta bat. Ea zer ateratzen zaizun. Eta esan zidalako hasierako puntu hori gustatzen zitzaiola. Eta orduan hasi nintzen pixkanaka, ez dakit nola, baina atera egin zen. Hemen beste galdera bat, daukagu. Ez dakit besterikote dagoen. Bai, arratsaldeon. Barkatu, baina ez da ondo entzun galdera, moztu egin da mikrofonoa. Nik beti nahi izan dut idazlea izan. Eta enekin nola esan gurasoi, amari, bai, baina aitari aitak esan zidan, nendila zerbait ikasten, bai, arrazoi zuen alde batetik. Baina, bai, nik argi nahi nuen idatzi egin nahi nuela. Egia da oso urrun ikusten nuela. Nik uste dut B plan bat izan behar dela eta C plan bat ere izan behar dela. Baina, komplikatua delako faktore asko daude jokoan, azkenean ulertu behar da zerbait magikoa bada ere, merkatu bat ere badela eta negozio bat, enpresa negozio bat. Eta denak du bere eragina, ez bakarrik ze konstantzia duzun, badago jende asko oso ona dela eta batzuetan suerte faktorea ere beharrezkoa da, leku egokian egotea egokienean, eta behar badagoela egon daitezke, baina emozionalki ez. Baina bai argi nuen eta nik uste dut hasi behar duzula egiten gustatzen zaizun hori. Beste plan batzuk izan ez noski, baina bai gauza hauek gertatzen dira batzuetan. Eta nork bere buruan sinetsi egin behar du. Horixe uste dut. Ederki, galdera gehiago beste bat dugu hemen.
Arratsaldeon. Jaki nahi nuen zer eman duzun zuk zure liburuaren azalekin. Nolakoa izan da harreman hori? Eta zein da gogokoen duzun liburu azala? Ba, bai, argitaletxek erabakitzen du ze azal jarri galdetu egiten dizute, baina batzutan, bueno, borroka batean sartzen zara, eta ikusi behar duzu, noraino iritsi nahi duzun borroka horretan. Eta egia da, beti galdetzen dizutela ze ideia duzun, ze adibide dituzu, adibidez el mapa de los anhelosen esanien mesedez izan behar du morea. Ez dakit besteak zer, baina morea izan behar du, oso argi nuen zer nahi nuen. Baina gero teoriatik bidaltzen dizuten azaleretara, batutan susto hartzen duzu. Badira azal batzuk, behar bada ez direna gehien gustatzen zaizkidanak, baina gelitu egiten dira. Bueno, urteen poderioz, berargitalpenak egiten dira, imprimatzeak, eta, bueno, komentatzen dugu, bat aldatu egingo dela, azala. Baina gai delikatu xamarra da, zezu gero liburua izera defendatzen, eta esaten duzu, jo, eske gorroto dut, azala, egia esan, ez zaizu bat ere gustatzen, eta zaila da defenditzea, bazaizu gustatzen ez, gazigoz hori ez, gustatzen ez zaizun gauza bat defenditu behar izatea, baina, bueno, azala ikusi nuenean, baietz esan nuen. Iruditu zitzaidan film zahar baten kartela zela, eta bat zetorren bate liburuarekin, Mapa de los Anhelos ere bai, Archipielagoena ere bai, badira beste batzuk batu invencibles, benetan egia esan ez zai gehiagik gustatzen, baina, bueno, gero azkenean adiskidetu egiten zera zure azal horiekin. Galdera gehiago, bai, hemen eta han beste galdera badago. Kaixo, Eldiek edo de nebaren Alaskan, hasieratik nahi zenuen Alaskan kokatu, edo beste ideia batzuk zenituen, ez. Hau sortu zen deskarte bat eginez. Hau da, nik Norvegian kokatu nahi nuen, eta nik bilatzen nahi nuena zen herrixka bat leku isolatu batean, leku hotz batean. Eta gero, bueno, hasten zara pentsatzen, nun benetan kokatu, eta Norvegia eta ondoren Kanadan jartzea pentsatu nuen, eta autoan nindoala, behin nire bikotekideak esan zidan. Eta zergatik ez Alaska esan zidan, eta bueno, zergatik ez. Eta orduan bilatzen hasi nintzen, eta ondo etorri zitzaidan, eta orduan eleberrian gauza asko sortu ziren bakarrik gertatu daitezkenak Alaskan. Ze hau izan zen eleberria hasi baino lehen pentsatzen, bueltak ematen ari zarenean, eta pentsatzen ikertzen hasten zara, eta beti ateratzen dituzu gauzak, gero egokitu egiten dituzunak kontakizunera. Kaixo, nik galdetu nahi nizun, ze pertsonaiekin identifikatzen zaren, zein da gehien identifikatzen zaren pertsonaia, bai, ez da asko ikusten argi honekin. Ze pertsonaiakin identifikatzen naiz gehien, Grace, Mapa de los Anhelosekoa. Ez da identifikatu egiten naizela, ez dakit, behar bada nosotros y la lunako neiskarekin, bizitzako beste aro batean berain ez, eta Graceekin ez horren beste identifikatu, gertatzen zaion horrekin, baizik eta nola funtzionatzen duen bere buruak, Graceren buruak, pentsatzeko modua, edo mundua ikusteko modua, irakurtzen duena pixka bat alde batera utziz. Baina bai, bere burua, nire buruaren antzekoa da, hau da, ahotsaren tonua ere antzekoa. Bai, galdera gehiago, badaude, bai, hemen aurrean bat dako, han beste bat, bai. Kaixo. Galdetu nahi dizut, zein da gehien kostatu zaizun pertsonaia idazteko orduan. Ui, pertsonaia desente izan ditut horrela, egoera horretan. Tu y yo invencibleseko pertsonaiak kompleksuak dira, korrapilatsuak, eta asko kostatu zitzaizkida. Gero nosotros y la lunako pertsonaiak ere, bueno, bazuen kontu zibili behar nuen lerro batzuk ez gainditzeko. Baina nabardura asko eman nahi nizkion bestalde. Bai, uste dut behar bada hoiek izango lidatekela. Ez dakit marrak ondo marratu behar nituen, edo marrak ondo zerri behar nituen ez pasatzeko. Eta bai hoiek izan ziren behar bada.
Kaixo, gustatuko litzaidake, ze liburu kostatu zaizu gehien idaztea, eta zein da izan da idazten errazena. Zailena, ea ba. Zailena, hau 3 aldiz idatzi nuen, beraz uste dut hau izan dela zailena, ze ja ezin nuen gehiago. Ezin nuen gehiago 3. bertsioa baita. Hasieratik esan nahi dute. Nik uste dut sentsazio hori nuela, ez? Ba, zerbait asko ezagutzen duzunean, ja, gauza teknikoagoa zen, ze historioa oso erreta duzu buruan, 3 aldiz idatzi nuen jadanik, eta hau da, etzen zer idatzi baizik eta nola ere bai. Eta bai, kostatu egin zitzaidan. Eta errazena, idazten errazena, batzuk oso errazak izan dira. Esan nahi dut bapatean horri txuria aurrean jarri, lehen gertatzen zitzaidan gehiagoren gutxiago. Eta hasi eta buka idatzi gelditu gabe. Hau da, hilabete terdian. Beste batzuetarako 3 urte bera izan ditut, baina beste batzuk hilabete terdian irabili dut. Eta hori biologiaekin pasa zait, nosotros y la lunakin. Eta el chico que dibuja constelaciones y la teoría de los archipiélagos. Horiek idatzi nituen hasi eta buka gelditu gabe. Ba aldago galdera gehiagorik? Bai, han badago beste bat? Kaixo, esan duzu, barkatu, esan duzu liburuak egiteko modua jadanik aurretik durua duzula, baina zure egoera pertsonalak edo eraginik izan aldu, ez nola sentitzen zaren, momentuan horrek eragina aldu, bueno, ez dakit une batean, norbait hil nuen aurreikusita ez zegoena, ez, baina egin ezakeen argi eta garbi. Bai, badira egun batzuk, denoi gauza asko pasatzen zaizkigu etengabe, zoritxarrez, eta seguru zuei ere bai. Eta badira momentu batzuk bizitzan komplikatuagoak, egoera pertsonalak eta esaten duzuna. Kontxo, orain, ezakit, guztiz kontrakoa den, zure humorearen kontrakoa den, eszena bat idaztea, batzutan ez duzu egiten, eta itxeran egiten duzu hobeto sentitu arte. Baina ezin baduzu idatzi, ez idaztea une komplikatu batean zaudelako, bai gertatu zait, eta badira garai batzuk idazten ez duzuna. Baina historia aldatzea ez naiz, ez zait inoiz pasa, egurra aukituko dut, baina, bueno, ez dakit gertatuko zaidan etorkizunean. Nik nire galderekin jarraituko dut, eta gero beste aukera bat emango dizuet. Jun pentsatzen galdera gehiago. Asko erabiltzen duzu bi denbora lerroen artean salto egitea. Zer iruditzen zaizu erakargarriena narrazio mota honetan, zure ikusputik ze ekarpen egiten di historioi bi denbora lerroen artean salto egitea, hori baliabidea erabiltzen baituzu. Uste dut eleberrien historioan 8 urte igarotzea puntu batetik bestera askotan erabiltzen dut, baina gauza globalago bat bezalakoa da. Bi denboren auziak lagundu egiten dizu erritmoan. Tira egiten dizu. Nola baita esateko, bi aldi dituen eleberri batek, batek bestearen gandik tira egiten du. Eta zabaltasuna ematen dio, ezagutzen dituzu pertsonaiak iraganean eta orain aldian, eta mapa osoa ikusten duzu, haien bizitzaren mapa osoa duzu begien aurrean, eta horrek joko handia ematen du. Nondik uste duzu datorrela dagoen estereotipo hori, ez, eleberri erromantiko genero txikiagoa dela? Nondik dator estereotipo hori? Literatura erromantikoetan, beste edozen generotan bezala, denetatik dago, horrek ez du esan nahi beste genero bat, baina okerragoa denik erromantikoak. Badaude eleberri osonak, genero batean eta bestean, eta gero dago oso alderdi subjektibo bat, ze askotan ez da zuk testua aztertu dezakezu, baina testu bat izan daiteke oso perfektua, eta gutxiago iristen zaio zerbaitegatik irakurleari. Orduan, hau da, irakurri nahi duzun horren arabera, batzuetan klasiko bat irakurri nahi duzu, edo beste mota batetako eleberria.
irakurleak nahi du etxera iritsi, liburua murgildu, entretenitu, baina gainera sentitu harrapatu egiten zaituela, mugikorra aztean nahiago izatea irakurtzea telebistxal bat ikustea baino gehiago, are gehiago entretenitzen zaituelako. Irakurtzeak hori, zaila da. Baina uste du, azkenean literatura romantikoan hainbat gauza gertatzen direla lehenik eta behin, gehien bat emakumeok idazten dugula eta emakumeak kontsumitzen dutela batik bat, eta horrek ja normalean sensazio hori ematen du, ez gutxiago balio duela, edo emakumeen kontua dela, edo femeninoa dela, edo balio gutxiago balu bezala, txikiago balu bezala. Eta beste batzutan asoziatu egiten da, harri-harria da, ez? Pudoregatik edo ematen du kursia dela maitasunari buruz hitz egitea, eta egia esan gai unibertsal bakarrak dira maitasuna eta heriotza. Ez dago gauza unibertsalagorik denok ukitzen gaituenik maitasuna eta heriotza, eta oso elkartuta daude izan ere. Oso zaila da bati buruz hitz egitea besteari buruz hitz egin gabe. Eta egia da, asko kostatzen zaio publiko maskulinoari ematen du. Zuetzera inoiz maite mindu, ez dakizu maitasuna zer den, eta ez da bakarrik maitasuna hitz egiten, badago trama zentral bat, zurdura badago, zur tinkoago bat, maitasun historio bada, eta horren inguruan gauza askori buruz hitz egiten da, gatazka askori buruz, ez dakit oso zabala da, askatasuna handia ematen dizu, eta azken batean eleberri asko daude, fikzio barruan, ez direnak erromantikoak, eta ia gehienetan maitasuna agertzen da. Osagai gisa. Lehen, aipatu dugu, ez zaizula gustatzen sare sozialak eta WhatsAppa adibidez sartzea zure eleberrietan. Galdetu nahi nizuke, ze eginkizun duen dute sare sozialek idazle batean, eta nola aurkitzen duzu zure burua sare sozialen barruan? Uste dut gaur egun garrantzi handi xamarra duela. Hau da, beti ere kontuan hartuta ze publiko duzun, baina gehienak kazetariak, eta ez bakarrik idazleak, kazetariak, beren sare sozialak dituzte, baina ez beraiek bakarrik. Nik genituen sare sozialak, nik sare sozialekoa egin nintzen, hain zuzen ere, llebame a cualquier lugar liburu dendetara iritsi zenean. Hori izan zen, nire zintzilikatu nuen lehen argazkia, eta hor sortu nituen sare sozialak. Eta gaur arte. Eta azkenean, nolabait, nik uste dut ondo eraman daitezkela, zuk zeuk kontrolatzen badituzu eta ez badituzte beste batzuek kontrolatzen, eta erakusten baduzu nahi duzun hori, eta batean desagertu egiten bazara ere, aukera hori balin badezu, ez duzulako zer kontatu. Beraz, uste dut, nire kasuan saiatzen naiz, idazlea naizenez, testu laburrak igotzen ditut, pasartetxoak, liburuak, gomendioak egiten ditut, zer irakurtzen dudan, hori da nik igotzen dudan edukia. Pixka bat aurkitu behar duzu ze eduki rekin sentitzen zaren eroso. Beraz, bakoitzak gero bere modura egiten du, hori da niri balio didanak. Saiatzen naiz nire bizitza pribatua ez hitz egiten, lan arloa eta bizitza pribatua bereiz egiten dut, baina ondo eramaten dut, egia esan. Ez da arazo bat niretzat. Eta ze irakurtzen duzu zure denbora librean, zu plazeragatik ze irakurtzen duzu? Nik ez dut bereiz dena bat dator, denetatik irakurtzen dut. Nik uste dut, genero bakoitzak zerbait ematen dizu. Eta gustatzen zait, argitaratu berri den eleberria irakurtzea, garaikidea, baita ere klasikoak irakurtzea gustatzen zaizkit, berri irakurritzea ere gazte nintzenean irakurri nituenak, berbada gara jartzen etzen unerik egokiena, orain irakurtzen dituzu eta beste ikuspegi desberdinago bat ematen diezu klasikoai. Eta ni oso eklektikoa naiz, eraskotako gauzak irakurtzen ditut, eta egia esan saiatzen naiz egunero irakurtzen. Naiz eta 3 horri izan, naiz eta hilda egon, eta lerre eginda egon irakurtzen ditut. Noiz bat egon naiz 2 egun irakurri gabe, eta arrun nabaritu egiten dut, tentsio bat, ez, nigan. Hau da, presio antzeko bat, horrek afektatzen hau.
bidaia ibiltzen zarenean, paperezkoak irakurtzen dituzu, edo papera, ni, bueno, liburua daukat, gainean eramaten du beti irakurtzen ari naizen liburua, beti dut liburu bat gertu. Beste aukera bat, nork du galderaren bat, azkeneko aukera, hor badago bat, galdera bat. Hola, bueno, Niri gustatuko litzaidake jakitea zein den gogokoen duzun liburua idatzi duzunen artean eta zergatik. Bueno, ezin dut esan. Bueno, badago une bat benetan, bueno, nik uste dut, 15 urte daramadala. Liburu bakoitzak, bueno, batzuk gutxiago gustatzen zaizkizu, hori ere egia esango dizut, batez ere hasierako liburuak. Batzuetan merkatutik ere atera ingo nituzkez, nik uste dut bere garaia egin dutela, eta ez naiz identifikatuta sentitzen idatzi zuen pertsona horrekin, bai, ni neu nintzen, baina orain urrun ikusten duzu. Hau da, aspaldiko egunerokoak irakurtzen dituzunan bezala ez dizuet gomendatzen egitea. Baina, gero idatzi ditudan azkeneko liburuen artean, bakoitzak gauza desberdin bat eman dit. Nik uste dut liburuak egilentzat, izotz mendi bat ikustea bezala dela. Irakurtzen dutenek, irakurleek bakarrik goiko parte hori ikusten dute, baina egileok beko zatia ikusten dugu batik bat, eta arun gogoratzen duzu zure bizitzako ze momentu pertsonalean zeunden idazten ari zinenean. Agian egontzera 4-6 urte bete idazten, oso prozesu intentsoa da, trinkoa da, ordu asko eskaintzen diozu, beraz badira liburu batzuk, emaitzaletikan asko gustatzen zaizkidanak, ez dakiz egunetan nengoen, une batean nengoen idazten ari nintzenean, edo badira beste liburu batzuk, behar bada gero jendeari gutxiago gustatu zaizkionak, baina nik prozesuan izugarri gozatu ditudanak. Hain ondo pasatu dut, haiek idazten, izugarri gustatzen zaizkidanak. Ez dakitzuk osotasuna ikusten duzu eta hor balantze bat egiten duzu. Eta liburu guztiek ematen dizute zerbait. Eta denek ezin dute zerbait eman. Zuk urrengo proiektua erabakitzen duzunean, angustia pixka sartzen zaizu, badakizu dena nahi duzulako, baina eleberri guztiek ezin dute dena eskaini. Gauza batzuk hartu behar dituzu, baina dena ezin dituzu liburu berrean sartu, ze bestela saskin aski bat izango litzake, eta beraz, berar bada, datorren urtean, pentsatzen duzu beste zerbait idaztea, interesatzen zaizulako, eta gelditu egiten zara, eman dizun horrekin. Galdera bat, aurrean. Gustatuko litzaidake jakitea, dago liburu bat, eta esango zenukena, gustatuko litzaidake niri idaztea, dokumentatu den moduagatik, piloa. Inbiria osasuntsua da, baina inbiria da, bada jende bat, talentu handia duena, eta nik liburu bat gustatzen zaidan bakoitzean, gustatuko litzaidake nik neu izatea egilea, baina batzutan esaten duzu ere, nik ezingo nuken hau idatzi ez delako nire estiloa. Eta min gehiago ematen dizu, idazkera moduan identifikatzen baldin bazara eta esaten duzunean, hori idatziko nuken, nik. Liburu batzuk liluratu egiten zaituzte eta perfektuak izateko esaten duzu, baina ni nahi zau. Nik ezingo nuke hau egin. Gertatzen zait, esatea, nik hau idatzi nahiko nuken. Azken galdera, inor animatzen bada. Ez dakit, hor atzean badago norbait. Bai? Ez entzuten mikrofona hurbildu pixkat. Zure pertsonaiak sortzeko, bizitza errealeko pertsonaiengan oinarritzen zea? Ez gehiegi. Gauzatxoak hartzen dituzu, nik uste dut xehetasunek dutela garrazia, batzuek xehetasunek ematen diote bizia pertsonaiari, txorakeriak badira ere. Behar bada pertsonaia bati gaztaz gustatzea, edo beste edozein ezaugarri txiki. Bueno,
zure lagunengandik ere gauzak hartzen dituzu. Bueno, oso espezifikoa izan da gaztaren kontu hori. Bai, bueno, adibidez, baduzu lagun bat, bueno, beti barre egiten dugu berari buruz, oso xurra dalako, eta hoiek lapurtu egin behar dituzu, bestela ez datozkizu. Eta gero badira beste kasu batzuetan oso zaila da pertsona egiazko batean oinarritzea pertsonaia ze bestela elizateke sinesgarria. Hau da pertsonaiak estereotipoatuak daude, hau da pertsonaia hau, isila da, lotxatia da, ezin du bere emozioak erakutsi, eta egiazko bizitzan ez gara horrelakoak, bueno, egongo da jendea horrelakoa dana. Baina normalean oso kontraseanean erortzen geha askotan, batzutan tristea gaude horrengo gunan karakoe batean dantzatzen. Eleberri batean ez duke zentzurik, baina ez altzen lotxatia pertsonaia, nola jartzen duzu orain beste egoera honetan. Egiazko bizitzan etengabe egiten ditugu gauza mordoa gure buruarekin bat ez datozenak. Bost ezaugarri izan ditzake pertsonaia batek, normalean gidoi bat egitean edo liburu bat egitean bost ezaugarri hartzen dituzu. Eta hori ere komendatu egiten dugu lankideen artean. Hau da, sinpleago egin behar duzu pertsonaiak askoz ere konplexuagoak garan nire ustez. Azken galdera, nire aldetik, beti galdetzen diogu bisitatzen gaituzten egile guztiei, ea aholkuparen bat eman dezaketen idazle izan nahi duten, idazle gairi emateko aholkurik baduzu. Nik beti gauza bera esango dut, errepikatu egiten du nire burua, asko irakurtzea eta asko idaztea, eta genero guztietako liburuak idaztea, ez bakarrik zuri gustatzen zaizun hori. Adibidez, eleberri romantikoa idatzen nahi baduzu, eleberri beltza ikasten baduzu, erritmoi buruz asko ikasiko duzu, literaturan gaiago sakondu nahi baduzu, barne gaiak landuko dituzu, edo gogoetak, eleberri historikoa irakurtzen baduzu, ikutu nostalgikoa emango diozu zure lanari, eta gero hori dena beste osagai batzuk jarritzakezuzuk benetan egin nahi landu nahi dituzun osagaiak. Nik uste dut eleberri berdintxoak irakurtzen badituzu, ez dizula gehiegi emango horrek. Eta gozatu. Nik uste dut gozatu egin behar dela, jolas bat izan behar du, eta ez idatzi pentsatuz, 1.000 ale saldu nahi ditut, eta Korte Ingleseko karteletan agertu. Ez, egin zerbait sortzailea, egin behar duzu zuretzat modu zeurekoian, eta gero ondo doakizunean ere, ze zeurekoia izan behar duzu zuk ere gozatzeko, eta ingurukoek ere goza dezaten. Eta ze egile gomendatzen diguzu urrengo ediziotarako Andrea Longarela, Joana Marcus izan zenuten atzo, eta Miriam Lejardi, uste dut ere bai, zoragarria da, denak dira zoragarriak, Maria Martínez, hain naiz pentsatzen, saile romantikoko edo egileak gazte literatura edo aur eta gazte bakarrik. Bukatu zaigu denbora, zoritxarrez, beraz Aliz, mila esker gaur gurekin egoteagatik, gomidapena onartzeagatik. Zuei ere etortzeagatik. Hau izan da azken solasaldia, aurtengo edizioan, Luma Festen, eskerrik asko, Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultur sailari ekimen hau antolatzeagatik, baita ere Koldo Mitxelena kulturguneari eta baita ere Luma Festeko talde osoari lortu dugu beste behin ere, zuei esker. Eta laster batean antolatuko dugu sinadura, hor atzean dagoen mailan antolatuko dugu, beraz lasaitasunez, mesedez, hilara bat sortu, eta gainera inkestak mesedez, aulkietan duzue, hor badago kutxa bat inkesta sartzeko, eta irakurle batzuek identifikazio berezia dute, eta zuek izango zarete lehenengoak sinadura jasotzen.
Hau da, saretan babesten gaituzten pertsonak dira, beraz, babesten gaituzue, lehenengoak izango zarete sinadura jasotzen. Instagramen eta Twitterren. Aurrera bipak. Y la última